Jaurlaritzaren kontseiluak argi berdea eman dio baita ere gaur Global Training beka programari. Euskadiko gazteek praktikak egin ditzaten atzerriko enpresetan eta erakundeetan. Beka hoiei esker, unibertsitateko edo goimailako lanbide heziketako titulua duten 370 gaztek jasoko dute prestakuntza, 6 hilabetez hartuko dute parte atzerriko zenbait praktika programatan. Beka hori lortzen duten personek 1,125 euroko laguntza jasoko dute, bidaia eta mantentze gastuak ordaintzeko eta atzerrira joan aurretik oinarrizko programa batean hartu beharko dute parte.